korrika! Ogoita laugarren korrika atarratzetik abiatu da, eta Lapurdin, Basenafarroan eta Siberuan segitu zaituztegu zuen korrika egiten. Zatozte ikusterat! Zer egitera etorri zira gaur? Gaur, korrika egitea. Korrika hasierara etorri gara, hasieraz disfrutetan eta aldogun enean lagunduten. Etorri gara txosna laguntzera eta gero bagoaz korrika egitera, gure kilometrora. Bizkain sustatzea eta hala? Eguna pasau, korrika zieria ikusi eta korrika pitin batin, ez? Beraz, egun laguntzaile gira, lehen parte batean, orduan jantziak saltzen ditugu, eta gero gehi dugu korrika egin. Eta beste egin ere, pixkat. Korrika egitera, baina korrika baino ez dut kirol kondizio handia, da sustut euskara sustatzea eta giro hortaz baliatzea, eta gero beste egitea Dona Paulen edo Maulen behba. Korrika piskat hinen dugu, eta gara gartuak ere dateko. Eta zuek Siberutar gisa, zer egiten zaizue aurten korrika atarratzen hastea? Usten dugu, atarratzea hor betea dela, bitxe egiten du. Korrika hemen hastea, sobera mutxada. Bortxaz harrotasuna badit, amendi bat, eta ikustea bai, naiz eta Siberua provintzia tipiena izanik, hor gela bai, jakusten di hor gela, eta Euskal alde gela denetan Euskal Herrin. Bederen hor entzuten dugu eta entzuten da atarratzen ere mugitzen girela, euskara biziarazten dugula, behar zinez goxoa da eta arrotarzunez heldu girago. Nundik norat eginen duzue korrika hor? Piskat astapena eginen dugu eta jatzen eta gero auto hartuko dugu eta Maulera joanen. Hori ez dakigu. Batzuk egingo dugu gure kilometra bakarri, beste batzuk lusatuko dire. Alduguna, aldugun guztia. Kilometra ez dakit, edit Maulera telti? Hor, ez da baida txudaku, nire eratik gutxi eta nik ez dakit baina asko ez da ere. Zer da ez asko? Ez dakigu. Mota? Bi? Baina patiaja ora ez? Bai. Nik badit hogei garen kilometroa eta pastola egiten dit. Baina, esbut hogei garen kilometroa tarte heltuko nizala, me behar bost egiten dit eta hasi egizanen nizu bai. Gauuntan pasten da hortzaizetik, baina biak laneko naiz beraz. Hala, berda errealitatera itzuli ere momentu batez. Entrenatu zaizte pixkat korrika egiteko? Bueno, dituri zaizko. Ez bat ere, eta ikusiko zenbat artea txikitzen dugun. Oso guti entrenatu ez, korrikaetako, me bon, plazea hartzia duzu helbina guxia. Zer da korrika zuentzat? Jendea, korrikanari eta euskararen alde. Euskal Herri guztia elkartzen duen ekimen bat. Txikitatik bizi dugun zerbait, ez? Gustatzen zaigu sortzen den giroa eta... Ni gertatzen zait, urte osan zehar, igual euskera dago presente, baina ez super lehen lerroan, eta repente korrika da, euskera... Hala inezu, konten nizu korrika egitea. Maite dut biziki hasiera ikusten dugula ikurbiltzen eta horko giroa, gero lehen kilometroak hasita, kirola aldetik zaila da. Nire oso unkegarra iruditzen zait, pentsatzea eta laborduz jendea goela korrikan. Eragarri batzen jakindut lekuko hartu behar nuela. Eta nola sentitzen zira, lekuko hartzea? Kontent, piskat estresatu ala ere, baina kontent. Zorionak gatzuzeta! Ehatxezetari emaiten diote lekukoa! Onduan zoe! Nola zira! Ongi bikain lekukoa pasadut lankideak ehatxezeta denek dugulako egiten kolektiboa delako! Horri da, korrika bezala! Ahunt, pertsona bakoitzak kondatzen du! Eta hala, segituko albezain bat! Eta fisikoki, nola zira? Bato, musikarekin azkenean... Ongi pastu da! Bibazu! Esker! Itz batez definitu behar bazinute korrika, zoin izanen litzateke hitza? Besta. Pasioa, ez? Girona. Urostasuna. Elkartasuna. Motivazioa. Laguntasuna esango testakit. Euskara errepresentatzea. Elkartasuna. Euska? Bikain, aurten golema euskara gara da, beraz, bikain. Gilpin japa!